Bueno, erregeak atzo argi adierazi zigun zer ordezkatzen duen. Ordezkatzen du galegoei, katalanei eta euskal herritarrei gure eskubideak, gure erabakitze eskubidea ukatzea helburu duen marko konstituzionala. Ordezkatzen du emakumeok bigarren mailako herritar hartzen gaituen sistema kapitalista eta patriarkalaren ordezkaria ere bada. Hainbat eta hainbat, milaka esango nuke, herritarren prekarizazioa dakarren sistema eta ezberdintasunak areagotu besterik egiten ez dituen sistema. Atzo, elkarbizitza hitz egin zigun, konstituzioa eskutan. Hain justu ere, euskal herritarok babestu ez genuen konstituzioa eta gure eskubide zibil eta politikoak ukatzen dituen konstituzioa. Ez dago, elkarbizitzarik erabakitze eskubiderik ez badago. Herritarrok ez badaukagu gure etorkizuna erabakitzeko aukerarik. Agortua dagoen marko bati eusten dio. Ez du, gotortuta dago marko horretan eta ez du inolako erreformarik nahi. Baina 40 urte hauek zerbait erakutsi baldin badigute da, ez dagoela markoa bera garatzeko inolako borondaterik, markoa bera betearazteko inolako borondaterik, transferentzien kontua izan daiteke horren adibide bat, eta beraz, gaur egun 40 urte ondoren ez dagoela benetako aldebikotasunik eta ez dagoela estatuarekin berdinetik berdinerako harreman bat eramaterik. Beraz, berriro ere erregea agertu zen, Espainiar monarka agertu zen, gazteak, pentsionistak, emakumeak bizi dugun errealitatetik oso urrun, eta Katalunian edo Euskal Herrian herritarrak eskatzen ari direnari bizkar emanez. Beraz, uste dugu 40 urte ondoren, 78an eman etzen haustura dugula beharrezkoa, eta Euskal Herria Bilduk beste behin ere, mezu horren aurrean daukan konpromisoa da, beste etorkizun bat eraikitzea. Beste etorkizun bat, elkarbizitza izango duena oinarri, baina elkarbizitza horren oinarriak izango dituena, askatasuna, justizia soziala eta berdintasuna. Eta berriro diot, horretarako 78an eman etzen haustura eman beharko litzateke. Eta ez, marko batean jarraitu, bere ordezkari nagusia eskuinarekin, eskuin muturrarekin, eskuin erreakzionarioen areneak tesiekin bat egiten duena. Ez da hori herri honek behar duena, ez da hori herri honek 78an esan zuena, eta ez da hori 2018an Euskal Herritarrek eskatzen dutena.